Kaixo, egunon guztioi! Badakizue ariketa fisikoa egitea garrantzitsua dela zahartzaroa ahalik eta gehien atzeratzeko? Guk, Adin Berri programa honetan, horretan lagunduko dizugu. Errutina batekin, ariketa fisikoa egiteak bizitzari alaitasuna eta positibismoa ematen baitio. Kirolak ez du adinik ezta? Horrexegatik gaur, hemen eta orain Adin Berri programan adinekoekin batera ariketa fisikoa egingo dugu. Zer, animatzen zarete? Bai ezta? Eta zu Inigo, prest al zaude? Egunon, Zurine, egunon danori, bai, ni be prest, betiko modun amenator, kirola purtsu bat etxeko gogorrekin. Espero danoia erropa erosorrea segoti. Eta esan, gaurko honetan ez du biliko elementu asko, makilla bat bakarrik, edo eta eskoba horren makilla hori. Beste barik, hau pasuek, guazen. Bueno, gaurko honetan, horrekin landuko, batez be gure gorputzaz, egingo bariketa batzuk horreka hortatik urteteko, eta guala indu bigara denpora guztin horreka hori mantentzen, bale? Beste barik, hasiko gara berotzen, behitxik eta gorarte, esku mokorrera, hainka bat atzin, venga, borobiak etxen, lasai, aldatu, bestera. Oso ondo, hainkak batera, zuzen, betiko lez, eta hon, binaka. Bi albo batera, erdire, bi bestera, erdire, bat, bi, erdire, bat, bi, oso ondo, bat, bi, erdire, azkenak eta hon, biribiltzen, bat, bi, hiru, lau, bost, astiro, 6, 7, 8, 9, eta 10. Hainkak zabaltzen, mokorran altura horretara, buru beti ardatzin, ukandu goxan, eta hor, bi, astiro, hiru, buru beti leko barrenin, lau, bost, 6, 7, 8, 9, eta 10. Zorbalda, kolpe, motzetik eta pixkor, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, kambio. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10. Bixekin batera, bat aurrera, bi, hiru, lau, bost, batzi, astiro, atzera bixak, bat, bi, hiru, lau, venga, ba, ondo berotzen, 6, 7, 8, 9, 10 donengo gurutzatu eskerra eta eskuma aldatzen, zabaldu eskuma goitxik, bi eskerra, hiru eskuma, lau, bost, 6, oazen, 7, 8, gogorror, 9, 10, askatu hor, ukalondu gora, eta hemendik eta luze, hortik eta luze, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, berriz hor, bat, gora, eskuk ondo erakusten, hiru, lau, gogor, bost, astiro, 6, gogor eta astiro, 7, 8, 9, 10, askatze hor, eta hon buruaz, gora eta bera, esku mokorrera, suabe, bat gora, bi goixan, hiru, lau, bost, esker eta eskuma, albora, oso ondo, hartuko, makil hori, etxindakoen makil hori, honek ez dauke pixurik, baina ingo buenara, oreka hori apurtzeko erabili, hasikona, berotzen beraz, zorbalak aurpura berotzeko, jarriko tor, nire mokorran parera, beti alde bixetan aldanik eta zabalen, leke igual hemen eroso egoti, hor eroso basa, hor, alba da, eta espada iselako lesinoirik zorbaldetan, hor, bizkarra zuzen, eta hortik eta 80 gradora, paralelo lurrakin, eta erdire. Bat gora, astiro. Hartu arnasa, bizkarra zuzen, hor, astiro. Suabe gora, eutzi eta bajatu. Astiro gora, eutzi eta bera. Ba, beste hiru, bat, bi, eta azkena.
askatze dut apur bat, da honengo dena da, hortik eta gora arte. Bale? Gelditzen hemen, lurrakin paralelo, da hemendik bat gora, bi gora, astiro, hiru, lau, bost, oso zabal, sei, astiro, zazpi, zortzi, bi azkena, bat gora, 10 eta azkena, utzi hor, askatu apur bat, sorbalda hori, askatu, suave, eta hasiko gara oreka hori lantzen. Albo batera zein bestera, askatu etorra apur bat, aldatu, eta hona leginduko gara oinez etxen, hasiko gara oinez eta bi zeltxasuneko, lehengo izango da oinez eta legindu bi gara vertikal horretan mantentzen. Ikusten da ez da, vertikal hori mantendu, beti nire bizkarrakin bizkarra zuzen, eta ingot oinez, eta hau ezin de mobiu, hauen bidea ardatz horretan, eta ezin azurten hortik. Eta ingo buena da alde batera zein bestera, jarriko gara hor, oso zuzen, eta bertotik oinez, suabe, eta hori, makila hori ezin da mobiu, eltzenaz, buelta, bat, bi, hiru, lau, bost, eta ez da mugitzen, ezin da jauzi bizkarra zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, heldu eta geldik hor, bat, bi, hiru, lau, bost, heldu, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo. Jarraitzuko oreka hori mantentzen. Igarriko zueia sorbalda hori berotzen dule, aleginduko nazon puntetan. Eta makila hori ezin da mugitu, hor da oreka lantze hori, bizkarra zuzen, gogor hor, puntetan, bat, bi, hiru, lau, bost, ez da mugitzen, geldik hor, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, ez da mugitzen, eutzi hor, puntetan, bat, bi, hiru, lau, bost, heldu eta jarraitu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatu, igarriko sorbalda horrek, engontzak bost itzuli, lau, bost, astiro, bat, bi, hiru, lau, bost. Jarraitzuko bardin, baina ingo horpukin. Bakit hauen dugule, baina makilakin, beste kontu bat da. Horpukin, guazen, bat, ez da mugitzen makila hori, segi, eta aldatu. Eutzi goixan, eutzi hor, guazen, horpo, makila ez da mugitzen, ez da jausten hortik, eutzi, zuzen bizkarrak, hori da, heldu eta aldatu, guazen, pam, horpo, exageraten, azkena, horpo, makila, tope gogor, ezkarra zuzen, segi jarraitxo, heldu eta askatu. Donengo bariketa bardine, baina atzerantz eta puntetan hasiko gara. Mantentzot makila hori, puntetan jarri, bat, bi, atzera, heldu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, heldu, buelta hori hartu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, heldu eta buelta, bizkarra beti zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, heldu, oso ondo. Aleginduko gara, horpukin eitzen. Ikusten bada ezin dela horpukin, ezin badoten horpukin atzera, jarraitzukot horpukin aurrerantz. Horpukin lehen bezala, eta aldoen danok, horpukin, guazen hor, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, buelta, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, buelta hor, horpo, hiru, lau, bost, sei, zazpi, buelta oso bat, makila mantentzen, bizkarra zuzen, azkena, venga segi hor, oso ondo, askatu, hurrengo ariketa, askatu horrapur bat, venga, bost itzuli alde batera, astiro, guazen besteakin,
Honengo bena da, hainkak zabaldu. Hainkak pausu zabal bat izango da zamodun, gelditzuko da zor, ikusten da, atzeko hainka puntan, aurreko hainkan, eta bixen hartin ondo balantza horrek hartu, bizkarra zuzendukot eta makila hori berriz hor. Eta hengo bena da, arnasketa bakoitzin rotazioei. Hartu arnasa, erdira. Kasu honetan jungo banintzen, aldot zarratu, zarratute, edota buru beti leku bardinin. Hor. Hartu, punto baten bizta, erdire, guazen. Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, eutzi makila horrei, behatzi, ama. Aldatu, eskatu apur bat, aldatzo puntu hori, berriz atzera, pausu hau luze igarten badut balantza horretan, hurbildu apur bat eta hor. Baina apur bat atzin. Kontrabalantza hori, mantentze hot, aldabenak horratzin, beste lan hemen, eta lehengo moden. Hartu, erdira. Balantza horrek, galtzen badut, buru beti, punto bardinin, hor. Bost eta aldabenak horratzin, guazen. Ba. Guazen. Bi azkenak. Erdira. Oso ondo, askatze dut hori, beso horiek askatu. Jarraitzen gu bardine etxen, ariketa bardine. Kasu honetan, eskumakin hasiko ginen. Pausu bat, zabaldu nahiko, balantza horrek ongi, bestelan motzetik, gora, edota, zabali. Hartu arnasa, bat, bi, ba, lau, hasen. Seigarrena, eutzi. Zazpi, zortzi, alba da hemen. Behatzi, hamar. Askatu, makila lurrera. Askatu horra apur bat, horre sorbaldak. Ja igarten da, lan hori igarten da. Eskerrakin aurrin, hainkak zabaldu, hartu balantza horrek, nun ekilibrizio hori aldoten mantendu, gelditzen hor, guazen, ezin bada buru erdixen, bat, oso ondo, bi eta alba da, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, uredateko sasoi, deskantzu aktibo hau, hartu botella hori, ordeko zune, pare bat trago txiki, eta hurrengo ariketa. Hurrengo ariketa izango da, atzetik gatoz, eta leginduko naz belaun bat zabaltzen. Ezin badot, makulu bera, makila hau erabili, eta hau izango da ariketi. Ardatzetik atzera, eta hengo gu, bost da bost, aldatzen. Harri hor, lehen bezala, pot arnasa, bizkarra zuzen, da hainka gora, aldane arte. Berriz atzera, indar transferentzi hori, buka eta zabaldu. Zabaldu, eta buka, bale? Eta aldabenak, baki hori mantentzen, ezin ga mobi hortxik, ezin de mobiu, bizkarra zuzen, hartu arnasa, bi, guazen, hiru, esan dute morun, lau, hartu arnasa, hartu, sei, guazen, zazpi, eutzi maki horrei, aiba behatzi, azkena,
berriz aldaketa, guazen, bat, bi, hiru zabaldu, lau, eutzi hemen, bost, guazen, sei, zazpi, zortzi, bi azkenak, behatzi, hamar. Jarraitzen dut, beste alde horreaz, bizkarra beti zuzen, erabili makila hori, bi ardatz dakau, bi punto apoio hori mantentzeko, zabaltzotatzin, vertikala mantenduz, zabalduta, bat, bi, eta sorbaldak beti, leku hortan, gertu, hiru, lau, ardatz ez da mugitzen, bost, orda horreka hori, sei, eutzi makila, guazen, bi azkenak, bat, bi. Azkenengoko hamarrak, eutzi hor, zabaldu atzera, horreka mantendu, vertikala beti zuzen, sorbaldak igon barik, eutzi hor, gogor, tirrine sartu, zabaldu eta itxi, bat, bi, hiru, lau, makila goizan dakazuenok, jarraitzu makila hori mantentzen, sei, hartu, zazpi, zortzi, bi azkenak, bat, hartu arnasa, bi, oso ondo, askatzen dugu, hainka horiek askatzen dugu, eta sartuko gara azkenengoko ariketa honetan. Ingo pauso txiki bat aurrera, bale? Lehengo modun, nahi bozuen makila erabili, nire ardatzetik urtengot, pauso txiki bat asko baja barik. Orpo hori biztaratu, eta atzera, bat. Beste hainka, orpo hori biztaratu, bizkarra beti zuzen, eta gora. Hemendik ardatzetik, orpo hori biztaratu, bat. Orpo hori biztaratu, bi. Bale, eta beti ardatzakin. Zton egin hor biribiltzi, eta horretako aldabenak makilakin. Gelditzen hemen, guazen. Amarretxen, zuzen hor, eta gora. Zuzen hor, bi. Hartu ardatza, hiru. Hartu arnasa, lau. Guazen, bost, oso ondo, sei, zazpi, eutzi makila hori, zortzi lurrakin paralelo bi azkenak, bat, eta hau azkena, oso ondo, askatu hor, askatzot apur bat, igarten da, lan hori, eta honek izango di, azkanengoko hamarra. Gertu hor, beti makilakin zuzen, eskerrakin hasiko kasu hontan, hartu arnasa, eutzi, bat, kora, hartu arnasa, bi, hartu arnasa, hiru, hartu arnasa, lau, guazen, orpo, bizkarra zuzen da gora. Venga, bost azkana. Hartu, bat. Hartu, bi. Hartu, hiru, bizkarra zuzen. Hartu, lau, azkana. Oso ondo, gaurko honetan, oso ondo, makila utzi. Askatu apur bat, eta luzatzen hasiko gara. Bale? Betiko lez, hasiko gara goitxik eta bera. Bukatzen, beti goitxik eta bera. Azten gara, behitik eta gora, bukatu goitxik eta bera. Pini hor, bizta gora, arnasa luze, hartu lasai, eta bota luze. Biribildu, ukanduek zarratu, ez tiratu buru horreri, baizik eta ukanduek itxi. Hartu zabaldu, helduta. Hartu arnasa, helduta. Hartu lasai, bota luze.
Ondo, gurutzatu, bilatu bizkar hori, biribildu bizkar hori, luzatze otor, oso luze, hartu arnasa, esku gor, da gora begira, berriz buelta, hartu, biribildu hor, segi hartzen, helduta, askatu, lodixe gorantz, hortik bera, bizkarra zuzen, utzi hor. Askatzen dut, lodixe gora, beste aldera, biribildu harik, beti bizkarra zuzen. Oso ondo, askatu bizkat, zabaltzu eta inkak, nire mokorra baino zabalo, esku mokorrera, botarnazit gora, hartu eta albora, goitxik, jarraitzu luzatzen. Kambio, berriz gora, hartu arnasa, segi hor albora luzatzen. Oso ondo, askatzen dut, nahi bozue makillakin, kasu honetan gaur makilla erabilikot, kolpe makilla horrei, heldu behian, eta gero gorantz, honek laguntzen hau, bizkarra zuzentzen, beti ardatza trinko, utzi hor, arnasketan lasai, hartu lasai, bota luze, aldatu, bilatze hot, beti vertikal horrekin, astiro, maki askatu gabe, egin aldugu, gurutzatu, urdixaz atzerantz, erabili makilla hori, bizkarra zuzen, aldatzen dut, gurutzatu eskuma aurretik, makilla aldatu, begatzera, oso astiro, bizkarra zuzen beti, lagundu eskorrekin, da kasu honetan, makilli bakazu ebe bai. Arnasketa bi, golpe bi berantz, hainkak batu, astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, suabe gora, biribiltzen gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, beste barik, nirik amaitxute, zurinekin jarraitzen dugu, zurine danak zuretzako, hau basuek, urren arte. Eta orain, erlaxatu egingo gara. Gorputza mugitu eta gero, gorputzari begira jarriz, meditazioaren bitartez. Lasaitu egingo gara, erlaxatu, eta gure buruarekin harmonia bilatuko dugu, bai? Goazen elkarrekin, harmonia horren bila. Meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikak erraztu egiten digu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen eta botatzen.
badakizu arnasketa prozesu oso bati nola eta noiz erreparatzen diozun. Proba ezazu orain, jarraian, 3 arnasketa osori erreparatzen. Arnasketa prozesuari bere horretan erreparatzeko asmoa baduzu ere, ezin duzu esku hartzea saihestu. Normala da. Horregatik epaitzen baduzu zeure burua, nahasmena areagotu egingo zaizu. Erreparatu, besterik gabe, noiz ari zaren arnasketari, bere horretan erreparatzen, eta noiz manipulatzen. Jarraitu erreparatzen arnasketa prozesua ahal duzun denbora guztian. Eta kontura zaitez, noiz saiatzen zaren, nahi gabe, prozesua manipulatzen. Behatu nola urratzen duzun arnasa arretaz behatzeko prozesua, nahi gabe. Nolakoa den interbentzio hori? Arnasketa ondo ala gaizki egitearen inguruko iritziak dira? Zure gaitasunaren inguruko iritziak dira? Arnasketa behatzeko zerekinari buruzko iritziak dira? Ziurrenik denetarik egongo da. Konturatzen zarenean ezin duzula mantendu arreta arnasketa prozesuan, arrazoiak eta justifikazioak bilatzen hasiko zara.
asko ikas dezakezu zeure buruaz, arrazoi eta justifikazio horiek adi entzunez. Jarraitu arnasketan zentratuta. Baina komentarista noiz agertzen den adi. Eta saiatu 3 arnasketa oso egiten jarraian. Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Jarraitu praktikatzen, alduzunean, astean zehar. Bihar arte, eskerrik asko.